4-1-6-2-6-3-9, kaixo hori aldainem. Bai, lan eskaintza bat ikusi dut, ta apuntatu nahi nuen. Hizkuntzak ba, ingles pitin bat, castellano bastante bien, eta frantzesa tutik ez baino, errea badet bederen. Aizu, ta euskeraz ere badakit, ez dakit inporta duen. Titulorikan bal daukadan, bai apuntatu gizona. Don Juan Carlosen firma duen bat, batxillerato diona. 3 kursillo, masaje, yoga, tamakrame.com. Ega solfeo, txistu bi urte, ta CCC-ko diploma. Bai, noski, edo zein ez da, kristal garbitzaile ona. Eta horrek ze inporta du, ia kristaual naizen. Ba, enfin, bai, izan behar bada, praktikantea hain zuzen. Ez dut egin soldaduskarik, ez zait joatea tokatzen. Aizu ez moztu, ez daukat lanik, insumiso deklaratzen. Klaro, kristalak eta violentoak ez dira ondo moldatzen. Ez dute zin fisikorikan, sasoia det mundiala, eta gorputzez puntuan nago, ez gizena ez argala. Desbio zeri deitzen diozu, enaiz homosexuala, eta azala zuria det bai, eskatzen dezun bezala. Bueno, hola esan nahi badiozu, zentzu guzitan normala. Aizu datuak hartu itzazu, Hernania naiz aurrena. Telefonoa 33-20-16 gurasoena. Karnetekoa 4-4-4-5-3-6 horra ordena. Bai, abizenak Lujanbio aurrena, Tazugasti bigarrena. Ez, barkatu, nineska bat naiz, Maialen daukat.